Kaixo, ni Marcos naiz, eta bueno, hemen alboan ditut nire lagunak, Lukas eta Iker. Gaur, frisbeeko saioa egingo dugu, eta bueno, hauek izango dira erabiliko ditugun materialak. Gaurko saioan ikasiko dugu nola botatzen den frisbea, eta apartez, jolas batzuk egingo ditugu. Saio honetan erabiliko dugun heldura hurrengoa izango da. Frisbea lurrarekin horizontal ipiniko dugu, 3 atxamarrak beti jarriko ditugu, hurrengoa albo batean eta atxamar lodia goian. Eta pasea izango da gure aurrean dagoen momentuan, horrela. Kontuan izan behar dugu, botako dugun eskuarekin ere hanka erabili ipini behar dugula. Frisbea hartzeko, lehenengo bi eskuekin hasiko gara, sandwich bat bezala. Harrapaketa hau menperatzen dugunean, saiatuko gara esku batekin hartzea. Atxamar lodia behan jarriko dugu eta frisbea datorrenean eskua itxiko dugu. Jartiketa hau praktikatzeko gure kideekin jarriko gara eta lehenengo gertuz egingo ditugu paseak, eta menperatzen ditugunean, gero eta urrunago jarriko gara. Ariketa hau zailagoa egin nahi badugu, beste frisbee bat sartu dezakegu. Hurrengo ariketa honetan, zailtasun maila igoko dugu, eta bueno, bi frisbee batera botako ditugu. Koordinazioa ere landuko dugu. Adibidez, Lukasek betik botako dit, eta nik botako diot oitik. Erraza bada, urrunduko gara, eta paseak luzeagoak izango dira. Hurrengo jokoan, pasea zailagoa izateko, pertsona bat erdian jarriko da eta pasea apurtzen saiatuko da. Pasean huts egiten baduzu edo erdikoa ukitzen badu, rol aldaketa egongo da.
ariketan egin dugun bezala, hemen beste kide bat jarriko da erdian, eta orain pilotarekin saiatuko da frisbeeari emoten, baina bakarrik eman aldio goitik pasatzean. Ematen badio, rol aldaketa egingo dugu. Hurrengo ariketa honetan punteria landuko dugu. Erdiko kideak esango digu nondik bota behar dugun frisbea. Goiko aldetik edo beko aldetik. Huts egiten badugu, rol aldaketa egingo dugu. Hurrengo ariketa honetan, punteria saiagoa izateko, saiatuko gara frisbeearekin pikari edo goiko konoari emoten. Ematen badiogu, gero eta urrunago jarriko gara. Aurreko ariketaren aldaera bat egingo dugu. Pikak haien artean urrunduko ditugu eta hirugarren pertsona bat jarriko da erdian. Haiek frisbea botatzean, erdiko pertsona saiatu behar da pikei ez ematea. Atezainak frisbea hartzen badu, rol aldaketa egingo dugu. Edonork pika botatzen badu, puntua lortuko du. Eta 3 puntu lortzen duenak irabazlea izango da. Saioa amaitzeko joko batekin bukatuko dugu. Joko hau frisbee golf deritxo. Zirkuito bat egin dugu pikekin eta amaieran beste kide bat daukagu. Joko honetan saiatu behar gara pikara ukitzea frisbeearekin ahal ditugun jaurtiketa gutxienekin. Eta txandak egiteko lehenengo botako du nire kidea eta gero botako du ni. Lehenengo pikara heltzerakoan, lehenengo heltzen dena ezin da atera hurrengo pika arte bere kidea bukatu arte. Goazen.
Vale, orain nire kideak jauzi den lekuan hurrengo jaurtiketa egingo du. Bi. Lukasek pikari eman dioenez, baina nik utxe egin dudanez, pikak, Lukasek itxarongo dit nik emon arte. Azkenengo posta gure kideari eman behar diogu gerritik bera. Bueno, Lukas, zuk zenbat jaurtiketa egin dituzu? Bi lehenengoan, bi bigarrenan eta honengoan 3. Bale, nik egin ditut 2, gero 4 eta hemen 2. Orain gehiketa egin behar dugu eta jakingo dugu nori hasi duen. Nik 7 dazkat. Eta ni 8. Irabaztea naiz. Bueno, neskamutilok, hau izan da gaurko saioa. Espero dugu zuen gustokoa izana, hurrengoan ikusiko gara. Agur!